Arratsaldeon ikusentzule eta pilota zale izan Amaika telebistaren bitartez, YouTubeko kanalaren bitartez, Ados Pilotaren YouTubeko kanalaren bitartez, edota berriaren webgunearen bitartez, emankizuna jarraitzen ari zareten guztioi, arratsaldeon dizuela, eta ongi etorri Ados Pilota klubak antolatu duen udaberri torneoaren final handi hartuko duen jaialdira. Beasaingo Antzizar pilotalekuan gaituzue, ikusiko duzuen moduan finala jokatu behar duten pilotari guztiak jada beroketa ariketetan murgilduta ditugu. Bi partida izango ditu gaurko jaialdiak, baina aurrena funtzionamendua aztertuko dugu eta funtzionamendua esplikatuko dugu. Bitxikeria batzuk badituelako gaurko txapelketak, taldeak ez dira bikotekakoak, hirukotekakoak baizik, beraz talde bakoitzean 3 pilotari ditugu, eta botillero lanetan 2 bertsolari. Bana talde bakoitzean Aitor Sarriegi izango da Kukuparakekin eta Nerea Elustondok egingo ditu Bitxiloreekin botillero lanak. 2 partida izango ditu gaurko jaialdiak, lehendabizikoa lautardian izango da Kaiolan eta 18 tantora. Eta gero binakakoa 22 izango da, eta hor bana egingo balute tanteoa aurreko 6 jardunaldietan lortu dituzten aldeko eta aurkako tantoak kontuan hartu, batuketak eta eragiketa matematikoak egin, eta handik aterako litzateke torneoaren talde irabazlea, eta orduan ere parra eginda jarraituko balute, berdinketak segituko balu, 3. partida bat ikusiko genuke lauterdian 10 tantora. Estrategiak alde batera eta bestera zehazten ibili dira, eta behar bada ibiliko dira azkenengo momentura arte ikusentzuleari eta pilotazaleari ez errez jakinarazteko, baina behin txapelketaren eta gaurko jaialdiak izango duen formatuaren azalpena eginda, agur dezadan gaurko aditua, Maili Barrokal, arratsaldeon Maili. Bai, arratsaldeon nahi. 2 partida, behar bada 3 ere bai, 2 partidarekin aski ez baldin bada irabazlea nor izango den jakiteko. Zer nolako itxura hartzen diozu finalari? Bueno, 2 partio zail ikusten do, lehenengoa lautear izan, ez dakit zein jokatuko baina, ikusita zeinek jokatu, nik partio zaila ikusten dut, eta binakakoan partio zaila ikusten dut, azkenean finala dira, finalak partio batea jokatzen dira, eta, nervixoak zeinek kudatzen daben onduen, eta zeinek irabazten daben. Taldekideak ez ditugu aipatu, Kukuparakak ariko dira gaurkoan gorriz, eta bertan Jera Iturriaga, Naro Agirre eta Oian Orbegozo ariko dira jokatzen, eta haien aurka urdinez ariko dira gaurkoan Bitxiloreak, Ainoa Ruiz Infante, Irantzu Etxebeste eta Naroa Etxekolonea. 3 taldeak izango dira, txapelketa guztian zehar izan diren gisan, eta esan dugun moduan botillero lanetan bertsolariak ariko dira. Bertako Goierriko 2 bertsolari, alde batetik Kukuparakekin Aitor Sarriegi, bertako semea, Beasaindarra, eta bestetik Bitxiloreekin Legazpiarra, Nerea Elustondo Legazpiarra izango da. Dakigun gauza bakarra eta orain artean ziurra den gauza bakarra jakinarazi digutelako Ainoa Ruiz Infantek Bitxiloreekin lauterdian jokatuko duela, baina egia esan aurrekariak eta partida guztiak kontuan hartuta, aurreko jardunaldietan jokatutako partida guztiak aintzat hartzen baldin baditugu, normaltzat ardaiteke gaurkoan Ruiz Infantek jokatzea. Maili, alde horretatik espero genezakena beteko da hemendik minutu gutxi batzuk barru, eta zalantzak handiagoa dauzkat nik, beste taldean, Kukuparaketan norrariko den lauterdian. Bai, egia esan, zuk esan duzu moan, Bitxiloren taldean nik uste dute Ainoa Ruiz Infante jokatuko bera lauterean, ikusi da txapelketa guztian bera jokatu bera eta maila izugarri eman da bera lauter izan. Eta Kukuparaken aldetik duda handia daukat, ez dakit zein jokatuko da ben. Eta, azken momentu arte ditxuen beharko, baina, zein jokatzen da ben. Ona etorri garenean 3 hizketan ikusi ditugu, estrategia zehazten edo batak besteari egin beharrekoa den edo kantxara atera behar duenaren berri ematen, baina ikusten ari gara oraindik ere mintzatzen ari direla, elkarrekin ari direla, hitz egiten, eta behar bada azken unera arte ez dutela garbi izango zein aterako den lauterdiko partida hori jokatzera. Aurrekariak aipatuko ditugu, Bitxiloreetan Ainoa Ruiz Infantek jokatu ditu partida guztiak esan bezala, eta Kukuparakekin Naroa Agirrek jokatu ditu partida guztiak, aurrekariak eta aurrez izandako emaitzak jakinaraztear ginen, baina jada
ikusten ari gara, Naroa Agirre, Oian Orbegozo eta Jera Iturriaga ari direla Kukuparken aldetik kantxaratzen, erdian Nafarroako Pilota Federazioko epailea dutela, Naroa Iturain izango da epaile lanetan ariko dena. Orbegozoren aldamenean Aitor Sarriegi, haien botillero bertsolaria. Gaurko protagonista. Aldamenera alde batetik, Kukuparka Nerea taldea, Elustondo. Naroa Bitxiloren Agirre, botilleroa, Jera eta Iturriaga, Urren Ezurren, eta Oian Ainhoa Orbegozo. Rizkoen, Naroa Etxekolonea eta Irantzu Etxebeste. Botillero Megafoniatik, Aitor mikrofonotik Sarriegi. aurkeztu dituzte Naroa Agirre, Jera Bestaldetik, Iturriaga eta Oian Bitxilora Orbegozo taldea, eta baita haien botilleroa izango den Ainhoa Aitor Arruti Sarriegi ere. Infante, Eta Naroa oraingoan Etxekolonea Bitxiloren aurkezpenarekin eta ari dira, Irantzu Ainhoa Arruti Etxebeste. Infante, Naroa Etxekolonea eta Botillero Irantzu Etxebeste Nerea Elustondo. aurkeztu dituzte. Epaile Eta lanetan, botilleroa ere bai, Naroa epaile Iturain. lanetan. Sortea neskak. Naroa Iturain ari dugu da, Nafarroako Pilota Federazioko epailea, txapagora, eta seirak ditugunaz ez dakigu nork jokatuko duen, baina aurrena Sarri egiren eta Elustondoren hasierako agurrak entzungo ditugu. Arratsaldeon, zer moduz gera, onaino heldu da senda, gaur txapa behintzat gure aldera, oihuretatik irten da, gaur bi partidu dira jokuan, beraz Kukuprakak benga, baina final bat ez da jokatzen, irabazi egiten da, irabazi egiten da. Ogi etorri inolazale, gaur zoman rotor gertzera, Ainhoa Naroa eta Irantzu, galdetik gaipan hauxera, naiz eta beno elkarrera, orain gure etxera, frontoira dozu betak izan, Kukuprakak lertzera, Kukuprakak lertzera. Hala. Venga, lasaite gurre, Listo. Da mikrofonoak dituztenez, etxetik hobeago iritsiko zitzaizuen haien adierazpenean zer esan dieten pilotariei. Eta orain ikusazagun estrategietarako momentua igaro da, jaialdia hastear da, dakigun gauza bakarra. Eta lehen aipatu dugun horixe, lauterdian Bitxilorekin Ainhoa Ruiz Infantek jokatu behar duela eta Naroa Agirre izango da. Kukuprakekin hariko dena, aurreko partida guztiak, Naroak eta Ainhoak jokatu dituzte, batak Kukuprakekin, besteak Bitxiloreekin, eta hastera doa, partida 18 izango da, eta 5. puntua izango dute, txapelketaren 5. puntua izango dute jokoan, bi neska hauek, aurrez sailkapenari begiratuta, 4 punturekin baitira, eta momentuz, lehendabiziko tantoa sakez, Naroak egin du, bat eta huts. Bai, ikusi da Naroa, bueno, ez da izan sakea bazterrera, baina, bueno, erdira izan da, Ainhoai, bueno, bote txikia egin dio, eta, bueno, ezin izan dugu eraman. Eta bote txar hori izan da, Ainhoari pilota behar bezala jasotzea eragotzi diona, eta azkenean pilotalekuak handiagoan edo txikiagoan baldintza dezake partida, eta kasu honetan botetxoak edo egin duen punpa arraro horrek Naroa Agirreri egin dio mesete. Bigarren 15 dago jokoan, Naroak moztu, eta hor nik uste zuzenean jokaldi egitera joan dela Ainhoa Ruiz Infante eta txapazpira joan zaio dejada, 2 eta huts. Bai, ikusi hemen tanto honetan Naroak oso ondo jokatua bela, bueno, pelota atzea bota duela lehengo eta gero moztuta, eta bueno, hor ikusi da Naroak, bueno, moztuta mina egin diola Ainhoari eta ezin izan duela eraman pelota hori. Eta ipagarrian, Nerea Elustondo hemendik aulkitik, behin gainoa, Aitor Sarriek ez dut horren adierazko hor ikusten, baina Nerea
bultzak ari zaio Ainhoari. Hirugarren 15 jokoan, erdi-erdiko sakea zabalera eraman Ainhoa Ruiz de Infante, gero moztu Naro Agirrek, zabaldu Ainhoak, baina gehiegi zabaldu du, hirugarren tantoa beraz zestoarranentzat, eta 3 tantoren aldea, jada Kukuparken alde. Bai, ikusi da Naroa oso ondo hasi dela partidua, sakeakin mina egiten, kortaekin ere bai. Eta bueno, hain ikusia berrio behai moztuta ondo moztua bela eskerrera, eta bueno, Ainhoa saiatu da zabaltzen eskarakin, baina ezin izan da bela. Hortxe izan duzu, tantoa errepikatuta ikusteko modua, 3 eta huts, sake ateratzera dator. Naro Agirre. Eta 4. tantoa izango da jokoan jarri duena. 4. tantoa izan da jokoan jarri duena Naroak sakearen bitartez. Ongi erantzun dio Ainhoak, jaso Naroak, bitarditik Naroak moztu, bertan da Agirre, Ainhoak berriz ere moztu, oraingoan luzexeago. Ongi erantzun, Naro Agirrek oraingoan dejada, Ainhoak txokoan ez da iritsi, Naro Agirre 1 eta 3 moztu du. Ainhoak Naroaren 3 tantoko bola da, eta oraingoan sakea berak hartuko du, eta nik uste zuzenean material aldatzera joan dela. Bai, ikusia tantoetan Ainhoak oso ondo jokatu bela, eskerrera botatzen pelota, eta bueno, baina ondo moztu da, hor txapa gainean izan da, eta bueno, Naroa lehenengo botean heldu da, baina ezin izan dugu eraman. Eta bueno, Ainhoako insakeakin, bueno, mina egiten dion. Eta esango dugu, Naroa atzelaria izan arren, aurrean ibili izan da, eta lauterdian zein banaka, kantxa osoan ederki moldatzen da, eta Ainhoa Ruiz de Infante bera ere bai, beraz gaurkoan bi sakatzaile on izango ditugu elkarren aurka, bereziki sakeekin egiten du minik handiena Ainhoa Ruiz de Infante, oraingoan ere ikusi dugu nola baztertu duen eta ezin jaso Naro Agirrek beraz 2 eta 3. Bai, ikusi da Ainhoak sake oso naukala, ondo ematen dela pelota, eta bueno, oin ikusia eskerrera bota da bela, eta bueno, tanto egin da bela. 2 eta 3, pixkanaka ari zaio Ainhoa Ruiz de Infante. Naro Agirrek dituen 3 tanto horietara ari da Ainhoa Ruiz de Infante apurka gerturatzen, este sake baztertu bat, ongi moldatu da, jasotzeko Naro Agirre, txokora moztu, bitardian txoste egin dio pilotak, baina jaso, Ainhoak zabalera, izzioaz pilota, oraingoan txokora, elkartu pusta egin dute hor, Naroak eta Ainhoak, gaiztotu egin zaio Ainhoari, baina jasotzeko moduan izan da, atzena Naroak airez. Naroak aukerako pilota kantxa erdira, botez. Ainhoa Ruiz de Infante jokoa pixka bat lasaitu eta pilota atzera bideratuz. Eraman Naroak, gero bipar eta antzeko atera zaio Ainhoa Ruiz de Infanteri, eta tanto 3, beraz. Bai, tanto nahi izan da. Zato zarna sartzera pareta ondora, oraindik eskuoietan badago polbora, 3 egin dituzu goazen hurrengora. Naizer da hasiera pixkatxo bat hautsi, gaina hartzen gaude zitzaielako utzi. Jada berritu dezu eta ez da utzi, alduzula behintzat sakera eutsi. Eta Ainhoa, aipa ezagun, loreek eta bitxiloreek eman ziotela txapelketari hasiera altxesun maiatzaren 5ean, duela hilabete eskas, eta orduan 2 puntuak bitxiloreek irabazi zituzten. Gero bana egin zuten, bitxiloreek eta mitxoletek itziarren 2 eta huts nagurtu zitzaizkien Kukuparakak eguzkilorei azpeitiko frontoitxekin. Ataunen bana, eguzkiloreek eta mitxoletek, eta gero zubietan bana, Kukuparakak eta bitxilorek, gaurko jaialdi bera, izan zen duela pare bat aste
zubietan, eta orduan bana egin zuten, Kukuprakak eta Bitxiloreek, eta Zumaian pasaren astean bana, Kukupraken eta Mitxoleten artean, Zumaian ezin izan zineten, gaurko sailkatu, penalde horretatik pentsatzen dut maiei, baina jaialdiaz bestera batera bintzen, jotzeko moduan izan ezara. Bai, Zumaian ondo ibili ginean, ni partio bikaina ineban, eta maiten eta aldetik pixka pena ez lortzea finaleako txartel hori, baina hemen gare hemen finala ikusteko eta ilusio handiz. Binaka, egin zieten Bitxilorek, min handiagoa, eta Binakako partida hori ezin izan zen duten ez aurrera atera, gaurkoan Kukuprakak sailkatu dira, gaurko Kukuprakak sailkatu dira finala jokatzeko, eta momentuz 4 eta 3 zijoa zen, baina 5. ere egin du, Ainhoa Ruiz de Infantek txokoan bejada eginda, 5 eta 3 bitantoren aldea, eta hemen ikusten da sakeak sekulako garrantzia duela, bereziki gantxa osoan eta baita lauterdian ere. Bai, esan dugu moan, Ainhoa azkenean sakea oso ikaragarri ona duka, eta gero aurrean oso fin ibiltzen da, tantoa arki bukatzen du, eta ikusi hau ingoan ondo aprobetxo da bela sakea, eta gero aurrean ondo bukatu da bela tantoa. Sakera, Ainhoa Ruiz de Infante bat hor korrikaldian, pilotari botea eragin, eta sakea motz-motzean eta baztertua, jaso Naro Agirrek, luzea gomoztu du orain, baina indarra emanez pilotari Otxandiarrak, oraingoan Zabalera, eta ez din jaso Naro Agirrek, 6 eta 3, sake hartuta, aginten makila, Ainhoak hartu du. Bai, ikusten da, Ainhoak pelota bizi honekin mina hunde egiten duela, Naroa joko potik kanpo usten dutzala, baina orain Naroa pixkat reakzionatzen da ben eta buelta ematen dio markagai bai. Material aldatzeko, tantoa egin beharra dauka Naro Agirrek, pilota aldatu eta jokoa berari komen izaion hartara eroan dezan, baina hori egin ez dezan saiatuko da, Ainhoa Ruiz de Infante, 6 eta 3 aurretik doana momentuz, eta ikusten ari garen bezala sakearekin min handia egiten ari dena, saketik tantoa ongi hasteak garrantzi izugarria baitauka, lauterdian, beste sake baztertu bat, erantzunik gabe geratu dena, 7 eta 3. Eta berriz orain, Sarriegi eta Elustondo hasiko dira bertxotan, 7 eta 3. Gauzak okertu dira naiza ondo hasi, eta berriz moztea obede kasi. Hor aurrean ez dezan partiduan hasi, eman altura eta arnasa irabazi. Atxa, ordu askotan arrazarri egin, naiz asko ezaidan hau gustatu egin, aholkutan ezin naiz luzatu egin, primera naizak horrela xezagin. 7 eta 3 aurretik Ainhoa Ruiz de Infante, hemendik ez dugu garbi entzuten zerrari zaizkien esaten, zer esan dieten Nereak eta Aitorrek euren pilotariei, Naroari eta Ainhoari, eta bi etenaldia da egin dituztenak, Endabizikoa 3 eta 3, Ainhoa irabazten hasi zaionerako, gero erreakzionatzen hasi da Naro Agirre, baina gero berriz ere azkar asko joan da 7. tantoraino. Ainhoa Ruiz de Infante, botez. Luze. 3 tarditik Naroa Zabalera. Hortxe da Ruiz de Infante. Pixka bat barrurantz egin dio pilota horrek Naroari, eta gero azten olako tanto egiten saiatu den hor, Ainhoa Ruiz de Infante, baina azkenean txapazpira joan zaio eta 4 eta 7 berreskuratu du sakea, Naro Agirrek. Bai, tanto honetan, Ainhoak sake hona egin du, gero Naroak ondora eman du, baina,
egia esan tanto honetan Naroak oso ondo jokatu du, Ainhoa alde batea bestea mugitzen, eta bueno, azkenan tanto lortu du, eta bueno, orain pelota aldatuta tanto batzuk egiten dituen, eta bueno, behintzat markagailua parekatzen den. Pilota motelago bat aterako zuen seguraski, eta pilota horrekin baliagarria zaion jarraian izango duen aukera, boladari amaiera eman, eta bera markagailuan urrera dakion Ainhoa Ruiz de Infanteri. Zabalera, erantzun du sakea. Ainhoak moztu, txoko galdera. Ainhoa Ruiz de Infantek, txokora, oraingoan laburrago. Naroa Agirrek, lauterditik, jaso. Kantxar dira, Naroak ero moztu, Ainhoak, atzera Naroak. Korrika egin erazi Ruiz de Infanteri, baina jaso egin du Bizkaitarrak. Atzera, Gipuzkoarrak. Zabalera, jokaldia egiten ausartu da eta bikain atera zaio. Ruiz de Infanteri 8-5, Zabalera egindako lehendabiziko tantoa bizi moztu du eta 8. kintzea urdinentzat. 8-4 beraz. Ainhoa Ruiz de Infante aurretik eta berriz ere uste dut pilota aldatu duela. Ba, ikusia. Atxeden etortzerako pilota aldatzea erabaki du. Ainhoa Ruiz de Infantek. Ba, ikusia tanto honetan Ainhoak oso ondo jokatu da bela, eta bueno, gero hor bukaeran ikusia Zabalera tokia zegoela eta hor ondo botatu gara eta tanto egitea lortu dugu. Abiadura biztiarekin, abiadura askorekin, handiarekin, bota du pilota hori Zabalera eta ederki aprobetxatu du Zabalean zegoen zuloa. Ainhoa Ruiz de Infantek 8-4, beste tanto bat jokoan, eta hor akats nabarmena egin du. Nik uste behatzarekin, behatz muntiurrarekin jo duela eta horrexek eragin diola kolpaketari. Bai, nik uste horre mostera jundala txokora, baina, bueno, azkenean, zuk esan duzu moguan bietz punta egin jo dugu, eta, bueno, alde egin dio, eta, bueno, Naroentza tantoa, eta, aber lortzen da ben berrio markagailua berdintza. Eta Naroa galdetu dio Jerari, ea pilota berarekin jarraitzea komeni zitzaien, eta bai ez esan dionez Jerak, pilota aldatu gabe. Egingo dute aurrera Kukuprakek, sakea lauter dingurura, luze-luze erantzun dio. Sake horri Ainhoa Ruiz de Infantek, Zabalaldera, luze-luze. Naroa Agirrek eta erantzuna atzera eta alik eta luzen pilota ibili nahirik. Nola batak zein besteak. Eta horrezker paretara gaiztotu egin dio pilota Ruiz de Infantek Agirreri. Eta ez dintzesto harrak jaso 9-5. Ba, horre Ainhoak oso ondo baztertu hau pelota. Eskerratu egin zaio Naroa eta azkenean Naroak ezin izan du eraman eta bueno, beste tanto bat Ainhoantzat. Eta heldu da, Ainhoa Ruiz de Infante lanardietara, ordu laurden eskaz partidak, 15 minutu eta erdi pasatxo. Eta 9-5, ez dugu antzi behar, partida 18-15 jokatuko dela, binakakoa gero 22 izango da, baina Kaiolako partida hau 18 jarri dute, txapelketa guztian zehar bezala, oraingoan laburrago, laburregi. Pilota horrek, hiruko arrastoa pasa ez duela pasadirazi du Naroa Iturain, Nafarroako Pilota Federazioko epaileak, besoa altxatu baitu eta saka ez falta beraz. Ainhoa Ruiz de Infantek bote txarra egin dio pilotak eta hortik hasi da. Tantoa okertzen eta azkenean pilotaka da, zenbatzeko modukoa ez da izan. Bai, bote txarra egin dio pelotak, barrurantz egin dio eta bueno, ez du ondo jo pelota eta bueno, hiruko arrasto hori ez da pasau eta bueno, Naroantzat beste tanto bat. Eta pilota berarekin segitze erabaki du aurrez bezala, aurretik egin duen bezala Naroa Agirrek beste tanto bat jokoan, 6-9 markagailuan azte dejada orain, kantxarditik Zabalera, Ainhoa Ruiz de Infantek 10-6. Ba, izugarrizko tantoa izan da, egia esan Naroak hor pelota bi aldean utzi dio eta Ainhoa ez dago hor barkatzeko eta berrio Zabalera bota dio eta izugarrizko tantoa izan da Ainhoan partetik. Eta pilotara ezin izan du iritsi, Naroa Agirrek. Eta jada 10-6, alde politari dira hartzen, bitxiloriak pixkanaka. Sakera, Otxandiarra Naroa Agirre, Ainhoa Ruiz de Infante barka. Errestoan 6 erditik
Naro Agirre, Ainhoa berriz ere, atzera. 4:04 Naroa. Luze. Momentu zerantzuten baino ez da ari. Jaso. Agirrek dejada zabalera. Ruiz de Infantek eta tanto 11-6. Eta nik uste Sarriegik berriz partida geratzea, etetea erabakiko duela. Eta alaxe ekarraraztiko dituzte, Ainhoa Ruiz de Infante eta Naro Agirre. Jerak ere eskatu du eta gelditu dute partida. Oraindik ere gogor dabil atakean, ni moztu eta moztu bien bitartean, funtzionatuko du, ai, alako batean. Eten nintzaizu, kantatzen ezinela. 11-6 mikroarekin hemen Aitorrek eta Nereak arazoak izan dituzte eta egia esan hemen ere gu behintzat ez gara askorik ulertzen ari, behar bada megafoniak ez duelako beharraina kalitate izango du, ez dakigu zergatik, baina ez zaigu uren mezua iristen ari partidan sar gaitezen eta zentra gaitezen, partida ematen ari denean berriro 12-6 beste sake pozoitxu bat. Bai, ikusi da Ainhoak sakeakin min handia egiten duela, gaina pelota bizarekin min gehiago, eta bueno, ikusten da partida honetan ondo ari dela sakatzen eta Naroak ezin izan da bera eraman pelota. 12-6 dugu markagailua, ez 12-5, markagailuaren emaitzak islatzen duen moduan, 12-6 doaz, ez 12-5 gure lankideek hori zuzentzeko aukerarik izaten duten. Gu berriz kontaketan sartuko gara. Beste tanto bat jokoan, luze. Ainhoa Ruiz de Infantek, lautik, Naro Agirre, atzera. Zestoarrak, bostetik, Ruiz de Infantek. Ongi jaso du. Naroak bizi moztu. Eraman, Ainhoak. Eta hor mozten saiatu da. Mozten edo dejada egiten zertan saiatu den Naro Agirre, baina txapazpira joan zaio, 13-6. Bai, egia esan Naroak tanto honetan oso ondo jokatu pelotia, atzeratzen Ainhoa eta gero bai mobitzen, eta eskerratzen, baina bueno, azkenean hor 3 kuadroan pelota bat zeugana mozteko beragun zaio eta pena bat pixkat. Nik uste bere xedea moztea zela, baina azkenean tantoa Ainhoak egin du, sakera berriz ere, Bizkaitarra, postera, herria makurtu behar izan du, Naroak pilota hori jasotzeko, atzera, Ainhoak luze, jaso, Naroak zabaldu, Ainhoak iritsi eta atzera, eta korrika egin arazi gainera Ainhoari, Naroa, bitarditik berriz ere jaisten saiatu da, eta bigarrenean ere kale. Txapazpira joan zaio, 14-6. Bai, egia esan, tanto ona izan da. Hemen bebai Naroak oso ondo jokatu dugu pelota, baina bueno, azkenean berrio ere azpiagun zaio eta pena bat pixkat. 14-6. Aldean nabarmena da eta ez dakit. Geratu egingo dute azkenean, Sarriegi bertxotan hasi baita. Nintzen urduri begira, zuena horrari da tira eta tira, baina guk ere sei bai dauzkagu guztira, eta bestea ere nekatzen ari da.
I lost the 30 years alone line. I said I let the body behind by the air. Slow the way to the rain, my ears doesn't be alone. Amaitu da etenaldia, 14-6 aurretik ditugu bitxilorriak. Landa biziko partida honetan eta behin eta berriz. Atxeden setaren alde honetatik Nerea Elustondari eta Ibainoari jarraitzeko eta horrela jarraitzeko esanez behin eta berriz. Agindu eta animo gutxiago ematen ari da alde horretatik Aitor Sarriegi. Beste 15 bat jokoan, Zabalera bota du deja da, baina kanpora. Ez barruan izan da. Barruan izango zen, hortxe mugan izan da, eta nonbait barruan izan da. Pentsatzen duen kanpoan izan dena, baina ez barruan izan omen da. 15-6 beraz. Ainhoa Ruiz de Infante aurretik, beste tanto bat dejadaz egina, honezkero bosgarrena beretzat. Eta zenbaki handiak ari dauzten gaurko partidan Ainhoa, denetatik tanto mota guztietako tantoak ari baita bukatzen. Bai, ikusten da Ainhoa lauterdian pelotari oso handia dela, danetik sake oso nauka, gero aurrian be tantoak oso ondo bukatzen ditu, eta azkenean hori, esan dugu moduan pelotari on bada, eta bueno, danetik dauka eta aurreiteko berai bastante zaila izaten da. Eta oraingoan Naroak moztuz egindako lehendabiziko tantoarekin 7. 15 lautardiko partida honetan, Kaiolako partida honetan Kukuparrakentzat 7 eta 15 eta orain materiala aldatu dute eta pilota motelago honekin asmatzeko betarik izaten duen, asmatzeko abagunerik izaten duen Naroa Agirrek bator pilotari boteak eragin eta pitinka sake ateratzera, laster kaldi txikian atera du sakea. Naroa Agirre zesto horrak, hor barrurantz egin dio pilotak Ainhoari, baina bikain moldatu da Bizkaitarra. Oraingoan moztu, jaso Naroa Agirrek, moztu berriz ere Ainhoa Ruiz de Infantek hortik Naroa Agirreri min egitera eta Zabalean tanto amaitu nahi izan du abagunea probes dezakela ikusita Ainhoa Ruiz de Infantek, baina txapazpira joan zaio 8 eta 15. Bai, ikusia Naroak defensa osuna defensa hona aukia bela tanto honetan, Ainhoa saiatu da tanto bukatzen, baina bueno, txapa bera egin dio eta bueno, beste tanto bat Naroantzat. 5. akatsa, guk apuntatuta dizkiogunen artean Ainhoarentzat eta badator berriz ere Naroa Agirre sakera. Pixkanaka, hori duen legez atera du sakea. Ongi moldatu da. Eta Laura, erantzun bikaina. Ainhoaren oraingoan atzera, botez jarri da Naroa Agirre. Luze sastorrek. Lautik Zabalera. Oraingoan Agirrek zabaldu Ruiz de Infantek, atzera Agirrek, boleaz Ainhoa, atzera Naroak, botez Ainhoa. Ez dakiten zuten hariko zareten, baina aulkitik bultzak ari zaio Ainhoari. Nerea Elustondo 16 eta 8 pilota galdu egin du Naroa Agirrek eta berriz ere aulkira etorriko dira. Naroa eta Ainhoa. Pare bat eginetan tola izan kexu, Naroarentzat eman nahirik zenbait mezu. 8 egin dituzu ta hortxe zaudezu, beste 10 tanto ere egin ditzakezu. Beste 10 tanto ere egin ditzakezu.
Hamasei eta 8, batak 10 behar ditu besteak, 2 besterik ez. Venga, Iaman aurrena Hori esaten aritu zaizkie botilleroak jarraitzeko. Horrengo naroak 2 egin baditu beste 10 ere egiteko aukera izan dezakeela segidan, baina horretarako garrantzitsuena sake hartzea izango da. Eta hori Ainoak ez du erraz jartzen. 16 eta 8, sake baztertua. Erantzunik gabe geratu dena, 17 eta 8 nagusitaten ari da gaurko partida honetan, zentzu guztietan Ainhoa Ruiz Infante. Bai, esan duzu moan Ainoak izugarrizko sakea dauka, sakea ondo asmatzen dau, baztertzen dau, velozidadia ematen dutza, eta azkenean hori naroai komplikaua jartzen dutza, orduan naroak igual erreakzionatzen daben pixka, tanto gehiago biteko, eta azkenengo sakea nola hoian. Hemen irabaztik gabe ere tantoak egiteak garrantzia izan baitezake balizko hirugarren partida horri begira. Eta ez da gauza bera, 18 eta 8 edo bestelako emaitza batekin galtzea, beraz naiz eta garaipena urruti izan, buelta eta irauli handiak ikusitakoak gara pilotan, eta oraindik ere esperantza den bitartean pilotan erakakien bezala jarraitu beharra daukan Aroak. Tanto bat jokoan, Ainoaren azken sake batekin jarri dena abian. Atzera, Naro Agirrek, botez, Ainhoa Ruiz Infante lautarditik. Ongi moldatu da Ruiz Infante, luze, atzera. Naro Agirre, berriz ere. Ainhoan moztu, airez sartu da Ainoa, atzera. Naroak eta ezin bueltatu, Ainhoa Ruiz Infantek 9 eta 17 luze ibili du pilota eta atzera bidaltzeak bere saria izan du, tantoa eman die, Kukuprakei. Bai, ikusia Naroak tanto honetan biken jokatu abela, pelota atzan mugitzen, ikusten da pelota atzera mugitzen mina egiten diola Ainoa, eta hori lortu hau eta beretzat izan da tanto, así que, nola doan partidua orain. Atxeden satera etorri da urtara goxka bat hartzera Naro Agirre, eta hortxe ikusi dugu nola esan dion Jere Iturriagak Naroari saketik saiatzeko. Sakean ere ongi moldatzen da Naroa, eta saketik ondo hasteak oso gauza garrantzitsuak dauzka pilotan, bereziki lautardian eta buruzuro. Bai, oin Naroak sakeakin asmatzen da ben, eta pare bat tanto egiten dituen markagailua behintzat itxura politagoa eukitzeko. Esan dugu, ez dela gauza bera, 18 eta 8 edo bestelako emaitza batekin galtzea. Beraz, horretan saiatu beharra dauka alik eta tanto gehien egitean, berriz ere atzera, eta airez ezin eraman. Ainhoa Ruiz Infantek 10. tantoa beraz. Naro Agirrenentzat 10 eta 17. Bai, poliki badoa Naroa aurrera pauso bat ematen, ikusten da sakeo bikain dabela, eskerrera eta naiz eta Ainoak justu xamarrea eman gero Naroak ondo atzeratu pelota eta eskerrera handa mina egin dio. 10 eta 17 eta horrengoan talde baten zein bestearen aldetik animo jasa, animo erauntzia Ainoari zein Naroari animoak eman eta eman aritu behitzaizkie. Naroak sake atera bitarteko tarte horretan, beste 15 bat jokoan. Naroa sartuko da botez, tiruterditik, antxar dira, bideratu du pilota, gero ezkerrera Ainhoa Ruiz Infantek jaso. Naro Agirrek zabalera Ainoak eta bukatu da partida, 18 eta 10. Amaitu da partida, 31 minutu eskas iraundu partidak, 18 eta 10. Eta lehen komentatu duguna, partida honetan, zentzu guztietan izan da nagusi Ainhoa Ruiz Infante. Bai, ikusia partio bikaian jokatu dela Ainoak, saketik mina hundixei egin dau, eta ero kortadekin eta asko asmatzen dau, baina nik uste dute Naroak tanto batzutan ondo jokatu abela,
eta, bueno, merezimendu ziago Ainoak, eta, bueno, zorionak eman Ainoa, eta, bueno, animatzen da pixkan Aroa. Ederra izan da biek ederki hartu dutelako parte, pixkat esnatzen hasi orduko 18 aparte. Ainoarentzat bai zorionak, garaipen hori bitarte, ta nereari berriz ezerrez guztia bukatu arte. Estimatzen da zure aldetik nere hainbeste maitasun, eta jakinik orain bigarren partida nola daukazun. Tanteoaren baitan hau egon, bailideke ikuskizun. Kalkulatu aldezu nerea zenbat tanto behar dituzun. Horrek ere ezin sinistu, ez dizut sinisten bate. Ikusi zazu ze bikotea, ze defentsa, ze atake. Baina tamalez irabaztea beharrezkoa daukate. 13rekin gu irabazle, 14rekin enpate. Hainbeste aldiz esan dezuta, ia ematen dit pena. Gero ikusteak zakura nola doakizun itxaropena. Kalkuloetan ona naizela, hori da esaten dena. Kalkuloetan ibilioi da premia gehien duena. Vale. Ez dakit 22 behintzatein beharko. Ta ez dadila izan lehengoaren kalko.
behintzat 22 irits gaitezela. Nik badet konfiantza ala izango dela. Optimista zaude eta gauza derrigorra. Baina ezkerki ez dela horien motorra. Aso behar dezue Kristoren zigorra. Agian 10 ez dira iritsiko. Ala gertatzen badako nakito. Horri behintzat ez diotaterik itxiko. Hori da, ta behin kantxan egin behar dena. Gure aldetik laurontzat suerterik onena. Bai, eta azkenekin buzatzen eginen, no? Ja. Bai, eta 14an. 14 edo gutxiago. Ainhoa ekarriko dut ona. Ainhoa Ruiz de Infante, 5. puntu bat zuentzat sailkapen orokorrean gaurko finalari dagokionez lehenengoa, 18 eta 10, lanak ondo egin da behintzat. Bai, hori da. Oso garrantzitsua da ondo hastea, naiz eta hori, ontxe tantoa edo jokan, gu tanto da partidu hasi ginen txapelketa hau eta finaleko helburu be hau zan. Lauterdiko guztietan zuk irabazi duzu eta finalean ere berretsi duzu. Bai, danak irabazi duaz, nagoen espero danak irabaztea, baina, bueno, posik, lauterdien, bueno, guztetan jatan modalidadea da, landabe asko entrenau behar da, eta orden batzutan minaka gauzenean, bueno, gero lauterdira pasatzen garenean, bueno, hasieran kostetan da, eta nik uste dut hor igerri zen, Olatruy de Larramendin kontra ez, lehenengo jardunaldian. Baina, bueno, gero apizkanaka zinase hori lauterdiko martxa hori hartzen, eta bueno, oso pozik nire maitekaz. Eta partidari kasu gehiago eginda, zenbaki oso politak, 5 dejadaz, sakaz lau, biparetaz bat, moztuta bi, eta zabalera beste bi, zenbaki oso politak dira. Bai, konfiantza segonaz, hasieratik, eta bueno, holan zeuzenean, bueno, hobeto da bi aldiz ez pentsetea, ez? Pentsetan nagoen dana batzutan urtetan jaten, zorionez gehiago urten jata, eta bueno, aposik. Eta oraingoan Maiteri eta zuri galdetu dizuet, eta zenbakiak ongi dituzu buruan, 15 egitearekin aski duzu irabazteko, beraz 15 barik 22 izango duzu, buruan 22 egitea izango duzu, baina 15ekin aski izango zenukete irabazteko. Bai, hori da, helburue irabaztea da, tanteoan pentsetan bagabiz, nik uste dut horre igual txarra urtengo dela, segurenik. Orduen, nik uste dut naroa eta irantzu tanteoan ez direla egongo pentsetan, hasieratik joango dire partidu irabazten eta ia ondo urtetan badan. Bai, zer gertatzen den bigarren partida honetan, beste galdera bat bukatzeko, 3. partida jokatu beharko bazen prest? Bai, beti. Ederki, Ainhoa, zer gertatzen den 3. partida honetan. Vale, eskerrik asko. Ez dugu behar kontrarioak, horrela gaitzan kontsola. Guk konfiantza badegu eta
indarrean gaude hola. Zuek ikusi noraino eman, zenbateraino kontrola. Zuek zuena egin ezkero, txapak ez dio ajola. Bueno, Lauterdin determinantegoa da, osea que egurre. Eta hemen gauzak garbi ditugu, Ainhoa Ruiz de Infante garbi izan ditu, eta aipa ditzagun zer gertatu, aipa ditzagun kasu posibleak, garaipena talde bataren edo bestearen alde joan dadin jakin dezagun, 14 tanto egite aski dute Kukuparrakek, 14 baino gutxiagoan utzi beharko lituzkete, garaipena lortzeko 14 egin ezkero berdinketa izango genuke eta hortaz finala 3. partida batekin erabakiko litzateke, eta bestela Bitxilorek 15 egitea lortuko balute, Ainhoa Ruiz de Infantek, Naroa Etxekoloneak eta Irantzu Etxebestek lortuko lukete garaipena, baina alere Maili hemen ez da 15 14 egitera atera behar, 22 egitera baizik. Bai, hori da, hemen partidanak 22 jokatu behar dira, eta bueno, alik eta gehienak irabazi, eta hemen irabaztera joan behar da bai edo bai. Lehenengo partida 18 izan da, Lauterdiko, baina lehen adierazi dugu eta berriz ere errepikatuko dugu, badazpada 22 kintzera jokatuko dute, Binakako partida hau 6. puntua izango litzateke. Bitxilorentzat 5. Kukuparrakentzat zer gertatzen den finala airean da eta partida honekin erabakiko da gaurko torneoaren, gaurko udaberri torneoaren irabazle 3 pilotari izango diren. Eman zaio partidari hasiera Orbegozo 5 atzera. Etxekolonea sartuko da jokoan, pixka bat gainera etorri zaio, Zerparetarantz alegia, atzera Jera Iturriagak, Etxebeste oraingoan luze atzeraino etorri behar izan da, berriz ere luze Jera Iturriagak, jaso Irantzu Etxebestek, Oiana 3 atzera, herria sartuta, luze baita Etxebestek ere. Moztu, Iturriagak, botez, Etxekoloneak, zabal aldera, botez, Jera, tanto amaitzen saiatu da, baina kale bat eta huts. Bai, tanto politxa izan da, Laura kondo hasia ikusi da, bueno, hor Jerai pixkate azpiakun jako, eta bueno, tantoa urdinentzat, así que bueno, oengoz partida ondo hasia, así que a ver nola doan. Sakera ator, Naroa Etxekolonea, bat eta huts aurretik ditugu Bitxiloreak. Atera du sakea. Zubietarrak, eraman Orbegozok eta gaizto jarri, ongi moldatu da ala eta guztiz ere Etxekolonea. Moztu Jera Iturriagak eta azkenean hor nik uste biak ez ustean eta prestatu barik harrapatu dituela Jeraren pilotaka da horrek eta azkenean bana, tantoa Kukuparrakentzat. Bai, nik uste ondo ez diala ez diala ondo azaldu eta bueno, Irantzuk ematen zeban jungo zala Naroa, baina bueno, Naroak pentatzen Irantzuk jungo zala, baina bueno, azkenean Jera eta Oian antzate tantua eta bueno, bana, así que a ver zela doan. Sake ateratzera dator Jera Iturriaga, pilotari funpa egin eta atera du sakea. Lauter dira, ez din bueltatu Irantzu Etxebestek, 2-1 beraz, gorri. Eta orain arte guztia, Jerak egin du, sakez bat, moztuta bat, eta baita beste huts bat ere, beraz, orain artean erabaki diren 3 tantoak, Leitzarrak egin edo galdu ditu. Eta bat, aurretik Kukuparrakak, gaurkoan Gorriz, nahiz eta zenbait karteletan Gorriz Bitxiloreak arituko zirela iragarri. Eta beste sake gaizto bat, 3-1. Bai, Jerak sake, ikusten da sake bikaina bokala, ondo baztertzen dela pelota eta velozia ematen dutzala, eta hala izan da, sake hau zazpiraino heldu da, baztertuta, velozia eman dutza eta Irantzuk ezin izan dago jaso.
Eta sakean hainbesteko abiadura jartzen badie sakei, partida hortik erabaki daiteke, berriz ere sake baztertua, eta hirugarren izan daia da, erantzunik gabe geratu dena, 4-1 beraz, sakearekin min handia egiten hasi da. Gera. Jarri zaigun orduko partida abian, aurretik jarri gera modu nabarian, orain urduritxu da nerea agian, urrengo atsedena 8-2. 4-1, eta momentu orain arteko protagonista nagusia binakako partida honi dagokionean, Jera Iturriaga ari izaten, sakeen bitartez min handia egiten ari baitzaie. Aurkariei bat Irantzu Etxebesteri beste bat baztertuta eta 6 ez dinekarri beratarrak. Eta 5. Gorrientzat, Kukuprakentzat. Bai, partida honetan oingo ikusten da Jera protagonista handia ari dela izaten partida honetan, sakeakin min handia ari da ditzen eta Irantzoi inkomoda sentiten. Eta partida hasi besterik ez da egin, baina oso azkar doa, 5 minutu eskas eta jada 6 tanto erabakita eta horietako 4 sakez erabaki ditu. Sake atera berri duen emakume honek, Jera Iturriaga Leitzarrak. Kasu honetan 6 erantzuteko moduan izan da. Irantzu Etxebeste atzera oraingoan Jerak berriz ere baztertu, baina 5 eta 4 ekarri. Nafarrak atzera. Leitzarrak aurrera torrita 4-tik Irantzu Etxebeste. Oraingoan atzera Iturriagak, Sotamanoa. Etxekoloneak atzera. Orbegozok. Ongi moldatu da. Etxebeste pilota hori jasotzeko, bizimoztu. Etxebeste gaire sartu da Etxekolonea, bere burua lurrera botata jaso Iturriagak. Atzera, Etxekoloneak boleaz, Goian Orbegozo. Zabaldu, Etxekoloneak kontrakantxatik bildu. Jera Iturriagak, naroa Etxekoloneak atzera. 6-tik, Orbegozo, bikain moldatu da. Azpeitiarra. Moztu, Etxekoloneak, bitarditik jaso. Iturriagak, atzera, naroa Etxekoloneak. 4 eta 4 luze. Orregozok eta gero atzera. Azten hori eskuinka da, emandion pilotari. Etxebestek, 5 eta 4 atzera. Orregozok oraingoan laburrantxean geratu zaio baina moldatu da eramateko. Etxebeste. Ezker paretara bildu, 3 Jerak eta hori ez din jaso Irantzu Etxebestek. 6-1 moztu eta Jerak egin duen bigarrena, tanto luzea izan da eta berriz ere Kukuprakek lortu dute, tanto egitea. Bai, tanto gorra izan da. 4 pelotariak ondo aritu dira, pelotari emanez, baina ikusten da Jera sartzen danean beste ritmo bat jartzen da bela. Eta aber zela segitzen da partida, baina oingo zitxura hundixauka Kukuprakak nagusi direla. Baina besteak bitxilorak beste tanto bat iten badabe, partida aldatu daiteka, zeke ikusiko dugu nola doa. Eta orain arteko 6 tantoak, gorrien 6 tantoak, Jerak egin ditu moztuta tanto bi eta sakez beste 4. Sakearen bitartez min handia egiten aritu zaio, oraingoan laburrago atera du, aurrekoetan atera dituen sakekin arkatuta Jerak, baina emaitza lehengo 4etan lortu duen berbera, sakeren bitartez tanto egitea, beraz 7-1. Eta atxeden askatu du Irantzu Etxebestek beraz, berriz ere bertxotan entzungo ditugu Nerea Elustondo eta Aitor Sarriegi. Entzun ditzagun beraz, botilero bertsolariak alde batetik Kukuprakekin Aitor Sarriegi, bitxilorekin berriz Nerea Elustondo, Nereak ekingo dio bertxotan aritzeari.
Tu balitza zikura, Taizerre sailera, zaizkitu faztira, berriz ere zerotik hasten da partida. Berriz ere zerotik ezin da abia, nola desaprovetxa alako saria. 8:02 izan da nere eskaria, ez dut guztiz asmatu, baina ia. Bertxobana bota dute, Nereak eta Aitorrek eta berriz ere lanari berrekiteko moduan dira. Irantzu Etxebeste, Naroa Etxekolone, Oiana Orbegozo eta Jera Iturriaga, 7 eta bat markagailuan, 5 tanto erabaki ditu sakearen bitartez. Jera Iturriagak eta beste biak moztuta egitea lortu ditu, beraz zenbaki handiak orain artean Leizarra zenari zaizkigunak, 7 tantoak berak egin baititu eta Bitxilorek egin duten ura ere berak galdutakoa izan da, beraz orain arteko 8ak Jerak berak erabaki ditu alde edo aurka, baina Jerak erabakiak izan dira orain artean ikusi ditugun 8 tantoak. Beste tanto bat jokoan, 9. hain justu ere, ezin hor 4 eta 4 denetik. Irantzu Etxebeste, Txapazpira joan zaio, 8 eta bat. Bai, tanto honetan ikusi da, bai, Oianak pelota ematen dionean, pelota bastante irtetzen dela. Eta, momentu honean Oiana oso segura da belatzean, eta, Irantzu oso, ez dut ikusten oso komoda pelota honekin, ez da ondo jartzen pelotara, baina, lortzen da ben, eta pixka partidua berdintzen den. Eta Inoak eman dio aholkua, lasai dadin, partida apur bat lasaituta bere onera etor baitaiteke berriro, eta tranquil dadin, esan dio. Inoak Irantzuri, oraingoan sakea ia 6 erditik ez din bueltatu, 9 eta bat, eta da Jerak sakez egindako 6. 15, 9 eta bat honezkero. Alde nabarmen hartu dute Kukuprakek, baina hemen ez da deus amaitu, 22 arte pilotan jarraitu beharra baitago. Bai, hori, hemen partidua 22 ez da amaitzen, jokatu egin behar da, edo zer gauza gertago alda. Baina, oingoz ikusten da Jera markatzen da diferentzia handixa bere sakeakin, baina, zela doan partidua. Eta sakeri gehientsuenak baztertuta, eta hau ere bai, hau ezker paretara pixka bat arrimatu du, irten eginda gero, baina erantzuna Rontiseko txapara joan zaio. 10 eta bat, eta jada Jera Iturriagak sakez egin duen 7. tantoa izan da. Ikusi berri dugun azken hause, beraz 10 eta bat, alde nabarmenak ari da markatzen sakearekin, esan eta esan ari garen moduan, Jera. Bai, esan oingoz partidan 7 tanto itxia, orain 8. Esan tanto asko dira sakez, esan dutute moan Jera azkenean sakeakin diferentzia markatzen dau, eta azkenean beste punto bat markatzen dau, eta azkenean partida hautsi iten dugu. Amaikana berdin, alare egin behar, hainbeste alegin. Naizakea ezin den ainerrezekidin, ez asko pentsatuta dakizuna egin. Ia erdi lanetan, naia akabo, naizta badan tartea, oraindik gorago. Zuek segi horrela, ni gustora nago, beste hainbesterekin hau eginda dago. Beste hainbeste egiteko agindu die Sarriegik, Jerari eta Oianari. Beste amaika egitearekin aski lukete, txapelak
Kukuprakek soineratzeko, baina hori ekiditen saiatuko dira. Urdin ez ari diren Aroa Etxekolonea eta Irantzu Etxebeste. Eta oraingoan postu zaldatzea erabaki dute eta Irantzu etorri da aurrera eta Naroak zainduko ditu atzeko kuadroak. Eta estrategia aldatu dute. Aurrera Irantzu pasa baita, atzean Naroa jarriz. Bai, egia esan nik uste dut nerak ikusi dutzela ezela Irantzu oso balatzean oso gustora eta nik uste dut horregaitik aldatu dutela eta bueno, oin ikusiko Naroa atzean eta Irantzu aurrian partidu aldatzen den. Baina aldaketa eginagatik ere, moztuta beste tanto bat lortu du Jerak, moztuta egindako 3. Eta 12-1 da markagailua, alde nabarmena dute gorriek, baina ez esan inondik inora hau iraulezina denik, honi buelta eman ezin diotenik, eman ezin dietenik eta jarraitu beharra dute, ea tokiz aldatzeak onik egiten dien, sake hau aurrekoak baino laburxiago aterata, baina emaitza bera lortuta 13-1 sake ez tanto egitea lortuta 13-1 dagoeneko Jera Iturriaga eta Oian Orbegozo aurretik. Eta jada 9 tanto. Sakez egin da, aurrekoak ezker paretara atera ditu, oraingoa Zabal alderago bildu. Eta Gaizto Jarri, erantzuna Gaizto Jarri, Naroa Etxekoloneak gero atzera. Etxebestek 6 erditik, ongi moldatu da. Oiana Orbegozo atzera. Etxebestek 5 erditik orain. Pilota eraman, Orbegozo atzera. Aurrean zudio pilota Etxebestek. Jerari eta Jerak nahi izan duen gizan amaitu du tantoa. Pilota Zabalera bidaliz, Zabalera irekita tantoa bukatzea lortu du 14-1 eta sekulako zenbakiak ari dauzten Jera gaurko partida honetan. Bai, egia esan Irantzuko oso ondo astindu dugu pelotea, baina bueno, Oiana gatzean kriston seguridadia ematen dau eta bueno, ikusi da Jera daukanean aurrian ez da bela barkatzen eta oin pelota zabalea botata beste tantoa lortu du eta egia esan izugarrizko partida bilitzen Jera eta meritu handia dauka. Eta Aitaren batean aurreratu dira 14-1, ez baitira oraindik 16 minutu partida hasi denetik. Eta sakearen bitartez, bereziki sakearen bitartez, sarraski ikaragarria ari da egiten gaurko honetan Jera Iturriaga eta bere izaten ari da partidaren izarra. Eta gauzek horrela jarraituko balute, Kukupraken alizateke. Udaberri torneoaren garaipena. Eta Naroa Agirreren, Oian Orbegozoren eta Jera Iturriagaren buruak estaliko lituzkete. Gaurkoan geroxeago banatuko diren 3 txapelak. Etxekolonea, 4 erditik atzera. Orbegozo, toki bertxutik. Pilota astinduz. Etxekoloneak ere luze, Jera sartuko da oraingoan jokoan. 4 atzera, Naroa Etxekolonea. Ongi moldatu da kantxar dira. Ea zer egiten duen Jerak. Moztu baina Arroxamar. Ezin jaso, Etxekoloneak 15-1 eta hemen izen bat dago beste guztien gainetik Jerareta, hain zuzen ere. Bai, ikusi da beste tanto bat egin da bela, azkenean Jerak eskutik pelotia oso azkar irtete zaio eta beste tanto bat lortu du Jerak. Dagoen ematea buelta zuen doaiei jarri, mesedez arreta. Naizta tantorikan ez atera tarteka, geroz eta hobeto ari zareteta. Aserako tantoak ikaragarriak, sakez paretan edo anzabal jarriak, ederkiari gera eta animo gorriak, majo makurtu dira honen belarriak.
Venga, neskak, venga! Bukatu da. Atxeden tartea eta berriz lanari egiteko gertu dira. Biginagako partida honetan ikusten ari garen lau pilotariak, Sakera, Jera Iturriaga eta bereziki oraingoan buruan tanto egitea izan behar dute, bestela ezinezkoa izango baita gorrien bolada eraginkorra amaitzea. Ongi erantzun dio Sakeari, Arroa Etxekoloneak, gero atzera, Jera Iturriagak, 5 eta 4 denetik jaso, Etxekoloneak atzera, Orbe Gozo, gerri-gerrian jota, eta 6 eta 4 denetik ez din jaso. Etxekoloneak 16 eta 1. Bai, ikusten da Jera eta Oiana oso sendo da biztela, oso ondo moldatzen diala biak batera, eta oin ikusi da, Oianak atzean ere ematen diola, eman diola pelota, aspiratorri dela, eta bueno, Naroak ezin izan duela jaso. 16 eta 1, Oianak atzean egindako lehendabiziko Antoni Osker lortu du. 16 garrena bikote gorriak lortu dute 16 garrena Kukuprakek, beste 15 bat jokoan, 18 garrena atzera Jera Iturriagak jaso, Etxekoloneak beste sake bat, oraingoan 6 eta 4 denera baztertuta, baina jaso. Etxekoloneak txokoan dejada Jerak, iritsi eginda Irantzu, moztu, Oianak, Naroak kantxa erdira, nik uste eskuan ez zaiola pilota hori, behar bezala sartu, atzera gero Jerak, eraman, Naroak, Jerak zer nahi egiteko moduko pilota izan zezaken, baina pixka bat gaiztotu zaio, eta azkenean pilota hura, nork joko, Jerak jotzea erabaki du, biak gertu zeuden pilotaren gandik, eta azkenean Jerak egin du pilota jotzearen autua, eta ez da pilota hori frontisera iritsi, 2 eta 16 eten dute, urdinek gorrien bolada luze hau. Bai, egia esan, bueno, Kukuprakak oso ondo, tanto hau oso ondo jokatu dutela, baina Irantzu eta Naroak defensa ona erakutsi dabe eta tanto egita lortu dutela. Aber orain... 16 eta uste dut pilota berarekin jarraitzen erabaki dutela. Eta hemendik aurrera zer gertatzen den, hortxe aritu dira Ainhoa Ruiz infantarekin izketan, eta azkenean pilota berarekin jarraitze baino gehiago, baino nahiago izan dute materiala dagoen xestoara joan, eta beste pilota bat saskitik apartatu, Naroa Iturain epaiaren gana joan dira, eta hortxe ari dira Naroa Etxekolonea eta Irantzu Etxebeste beste pilota bat apartatzeko lan horiek egiten. Ez da gitzar komeniko zaien, pilota biziagoa edo motelagoa. Bueno, ikusiko da ze pelota hartuko duten, baina bueno, ikusita nola doan partidua igual Irantzuk igual sakean, igual mina ingo lukete pelota bizarekin, baina bueno, ikusiko pelota honekin zela moldatzen dian bai Irantzu eta bai Naroa, eta bueno, pixka eta markadorea hobeto hurbiltzen dian, beste zehoz egiteko aukera duken. 2 eta 16, beste 15 bat jokoan, eta oraingoan bolada luzea behar dute. Urdinek bolada luzetxoa behar dute bitxiloreek, atzera. Irantzu Etxebestek, ongi moldatu da. Oian Orbegozo. Dejada, urrundik, Etxekoloneak pilota gaiztotzeko lain izan dena. Atzera, Etxebestek, 5etik, Jerak luze. Lauterditik motz geratu zaio Etxekoloneari, baina moldatu da, atzera gero Leizarrak. 3 ongi. Etxekolonea, ez dakit, hor dejada egin nahi, ez dute duen dejada egin nahi izan. Orbegozok atzera gero, Etxekolonea. 3 Jera. Luze, Lauterdira. Zabaldu, Etxekoloneak, Jerak moztu. Jaso, Etxebestek. Jerak luze moztu, bertan da Etxekolonea eta eraman. Atzera, Iturriagak, ongi moldatu da. Etxekolonea aurrere, luze. Txokoan barrena, Jerak hoki bertxura erantzun. Etxekoloneak, herriz ere, Jerak. Atzera bideratu orain honetan.
Ezin gero, Naroa Etxekoloneak, 17-2. Eta jada alde nabarmena da, 17-2 alde nabarmena, hori dira lortzen, gorriak. Bai, alde nabarmena hundixa da, ikusten da Jera eta Oiana serio dabiltzatela partida honetan. Naiz eta irantzutan Naroa saiatzen abertanto bat gehiago egiten duten, baina ikusten da Kukupraken indartasun hori hor dagoela eta ez dela bajatzen, así que, bueno, a ver, tanto pare bat gehiago egiten duten, baina ikusten da oingoz Jera eta Oiana gertu daudela partida hau irabazteko. Eta partida ez txapelketa irabazteko balioko lieke puntuak, baldin eta Bitxilorek 14 tanto egitea lortzen ez badute, 15 egitea lortzen ez badute, 14 tanto egin ezkero, kitarako partida izango bai litzateke, hemen dema nola bukatuko litzateken zehaztuko lukeena, beste tanto bat txakez Jeraren bitartez, 18-2, beste tanto bat. Bai, Jera gaur egia esan kriston benetako partida ari da egiten, sakeakin mina hundixa ari da egiten, oso zentrauta dabil partiduan, oso serio, eta holan zaila da aurre egitea Kukuprakei. Eta sakez da, 10 ditu eginak Jera Iturriagak, erdi-erdiko sakea orain, erantzun Etxekoloneak, zer nahi egiteko pilota geratu zaio, atzera Jera Iturriagak, antxer dira Etxekoloneak, moztu Iturriagak, eta gero ez din bildo. Irantzu Etxebestek, 19-2. Eta berriz ere, Bitxilorek partida etetea erabaki dute. Zer gertatzen ari den ezin dut sinetxi, naizta oraindik egin oso tantu gutxi, oindik partida dago mesedez ez etxi, mesedez ez etxi. 19-2 bada nahiko datu, txapela bertan dago arren konturatu, ez dakite xeriedo bertan txegeratu, bertan txegeratu. 19-2 alde nabarmena da, eta egia da hasiera batean 15 egitearekin hasi zutela, baina martxa honetan segizkero ez dakit 15-era iritsiko diren Bitxiloreak, eta 15-era iritsiko ez palira, txapela noski Kukupraken alitzateke, beraz lauterdiko partidak egin batean erabaki lezake finala, baina kasu honetan ikusten ari gara, ez dela asko erabakitzen ari lauterdiko partida, gero behar bada partida amaitzen ari den honetan bolada bat egitea lortuko balute Bitxiloreek, agian pixka bat markagailura 19 horietara hurbildu eta emozio pixka bat gehiago partidari eta finalari ezarrita baliagarriak izan ditezke. 15 tantoak, akatsa oraingoan Oiana Orbegozok 3 eta 19, eta azerolako arna sartuko zuten urdinak, Naroak eta Irantzuk. Oianak pilota hau galdu duela ikusi bezain pronto. Bai, nik uste dut Oianai pelota hau gaineratorri jakola, eta bueno, gaineratorri jakonez, pixkat ies egin diola pelota, baina bueno, orain Irantzuk eta Naroak pixkat partida aurrera eramaten da ben, eta behintzat gorrien estrategia hau eteten duten. Eta aldez edo moldez saiatu behar dute, 15 tanto horietara gerturatzen, sake gaiztoa, baina jasotzeko moduan izan da Oiana Orbegozo oraingoan txokora, ekarri Azpeitiarrak, atzera Etxebestek, berriz ere Urolako pilotaria, herria luzatu da 5 eta 4 eraino. Atzera Jera Iturriagak eta gaizto jarri ezin bueltatu Naroa Etxekoloneak 23, eta tanto bira dute garaipena Kukuprakek.
Bai, ikusia tanto honetan be Oiana atzean oso sendo dabiela eta hiera sartzen danean aurrean beste ritmo bat jartzen dabela. Baina, bueno, ure bitxilore jako egelitzen segita segi. Partidua oraindik ez da bukatu, naiz eta gorriek partidua ja poltsikoan gorrete auki, baina, bueno. A ber, zela doan tanto hau. Hemen edo zer gauza gerta liteke eta irauli handiak ikusitakoak gara pilotan, beraz edo zer gerta liteke, beso tanto bat jokoan, atzera era Iturriagak, boste terditik Naroak. Ez dineraman txapara joan baitzaio, 21-3. Eta atzeran jota, lortu duen bigarren tantoa. Era Iturriagak 21-3 gaurkoan, tanto sorta eder baten gine, joango da etxera Leitzarra. Bai, ikusten da partido bikainari dela itxen, sakeak imina ondisa itxen, aurrean ere sartzen danean beste ritmo bat jartzen, así que hiera partio hau irabaziz gero merezimenduz eta oso pozik jungo da etxera. Atera du Leitzarrak azken sakea eta 22-3 hortxe amaitu da partida eta baita Udaberri torneo ere Naro Agirre, Jera Iturriaga eta Oiana Orbegozo. Kukuprakak izan dira Ados Pilota klubaren Udaberri torneoren garaie lauterdian ez dute garaipenik lortu, binaka ordea 22-3 nagusitu zaizkie Iturriaga eta Orbegozo. Etxe koloneari eta etxe besteri eta Panteoan inolako eragik eta matematikorik egin beharrik gabe, Kukuprakak izan dira gaurkoan garaie, entzun ditzagun bersolaia. Gerora ezin mantendu, ikuste aldezu markagailua, begiak ara zuzendu, azken tantotan gainera txapak, aukera dizuekendu. Azerakoak ez du jokatzen, baina horrek jokatzen du. Lehenaitu aiz hauzolaka, eta horrek egin garte. Kukuprakak Yasorino, tengo que ver Naizta bera que le enamore, tire noventa mirarte. Bitxilorean niretzat behintzat, buruketak zetaren. Naiz eta hemen guk animatu, norberaren aldekoak. Beste egun baten izan litezke, hobedo parekoak. Neretzat behintzat gaur zeirak ere, pelotari balekoak. Partidu batzuk izaten dira, galtzailerik gabekoak. Babailorate ezatu, egialdita sakona, fronte barruko kontuak noa, ez dizeulakoak, naizta katxapela hartziko duen, hemen Kukuprakek sorta. Guztiak dira, gaiak eta zeiretzeko zoriona. Hola, ez dakit, ez dakit gehiago gutxiko. Sari banaketa gaurrekotan ez da, gaurrekotan ez da. Hortxe amaitu dute pertsonariek euren jarduna. Eta jarraian sari banaketa ekitaldiari ekingo diote. Sari banaketaren ondoren harrapatuko ditugu Jera Oiana eta Naro Agirre.
Eta sari banaketarako, hemendik gertu ditugu Beasaingo alkate Andrea, Leire Artola, eta baita bertako Beasaingo kirol zinegotzia ere, Elena Ruiz eta hori ez gain, Ados Pilota Klubaren presidentea Maite Ruiz de Larramendi, eta Neritz Arrieta izango ditugu Adoseko batzordekide gisa sariak banatzen Leire Artolaz eta Elena Ruiz ez gain, beraz hortxe dituzte sariak, txapelak eta lore sortak, oroigarriak gertu, beraz une batetik bestera emango diote hasiera sari banaketa ekitaldiari eta Naro Agirre Oiana Orbegozo eta Jere Iturriak azgain ez dinaztu, Botillero bertsolariak, Aitor Sarriegik ere txapela jantziko duela gaurkoan, haiek aholkoak eman dituzte, baina txapela ere Sarriegirena izango da. Bai, egia esan gaur, ikusi da bi partio diferente izan dela, lehenengo partioan Ainoa gai lehen du dela, baina bigarrenean ikusi Ailera eta Bianak izugarrizko partia egin dutela. Momentu batean bez ez dutela etxi eta merezimendu zera zeutela txapela eta zorionak Kukuprakei eta orain disfrutatzeko txapela. Eta inolako aukerari gaztiete utzi, Naroari eta Irantzuri, 3 tanto besterik ez izan bai dizkiete egine. Bai, esan partio honetan Jera izan da markatu da bena diferentzia, ez dotzela jokatzen Naroa eta Irantzuri ezebe. Azkenean Jera gaur oso ondo izugarrizko partioa egin da, aurrean oso sendo ibilia eta gero beho Janai esen jako kendu meritua. Atzean oso sendo ibilida, fuerte eta ikusten da parega oso indartxo osatutela, baina zoriona batez be bitxiloreiz izugarrizko txapelketa be bai indabe. Gaurkoa bakarrik ez, aurreko jardunaldietan egindako lan hori guztia kontuan hartu beharra dago eta lan bikaina osatu dute, horregatik iritsi dira besteak beste gaur Beasainen hemen jokatzera. Garaibena lortu dutenak orentxiari dira deitzen megafoniatik, bigarren koskan kokatu dira Ainoa Ruiz de Infante, Irantzu Etxebeste eta Naroa Etxekolonea eta badatoz orain podiumaren koskari gorenera, podiumaren lehenengo maila horretara, Jere Iturriaga, Oiana Orbegozo eta Naroa Agirre hortxe. 6 finalisten, txapeldunen eta azpitxapeldunen irudia, baina txapeldunek oroigarriak eta txapelak behar dituzte. Hortxari zaizkie Leire Artola eta Elena Ruiz, oroigarriak eta lore sortak banatzen, eta gero txapelen txanda etorriko da, eman dizkie Maite Ruiz de Larramendi Mujikak txapelak Leire Artolari eta Elena Ruizi, eta hortxari dira biak Jerari, Naroari eta Oianari gaurko final honetan irabazi dituzten 3 txapel horiek buruan jartzen, eta 6 pilotari hauez gain beste 2 lagun ere deituko dituzte jarraian podiumera, Nerea Elustando eta Aitor Sarriegi bertsolariak gain zuzen ere. Txapeldun gaurkoan Aitor Sarriegi izan da eta Maite Ruiz de Larramendi Mujikak eta Eneritz Arrietak emango dizkiete oroigarriak bertsolariei eta Maitek eta Eneritzek jantziko diote Aitor Sarriegiri txapela. Nerea Elustando hortxe jarri da, bitxiloren ondoan eta gauza berbera egin du Kukupraken ondoan Aitor Sarriegik oroigarria Eneritz Arrietan eskutik eta gero txapela Maite Ruiz de Larramendi Mujikaren eskutik eta baita Bimutxu ere. Txapeldun beraz gaurko honetan hemen Beasaingo Antzizar kiroldegiko pilotalekuan Kukuprakak edo bestela esan da, Naroa Agirre, Jere Iturriaga eta hortxe dira oroigarriak, lore sortak banatzen, udaberrian loratzen eta ernatzen diren loreen izenak hartu dituzte taldeek eta lore sorta batzuk ere eman dizkiete oroigarri finalean parte hartu duten pilotari guztioi, baina hau ez aparte ez dinaztu txapelketan aritu diren gainontzeko 2 taldeak eta 6 pilotariak ere. Maili Barrokal, gaurkoan hemen aldamenean duguna komentario lanetan laguntzen,
Mitxoletekin, Andre Aldaregiarekin eta Maite Mujikarekin batera aditu da Maili Mitxoleten taldean, Maialenak izuk aholkuak eman da eta Eguzkiloretan Irati Zabala, Olatz Ruiz de Larramendi eta sariak banatzen aritu den Eneritz Arrieta. Aritu dira Angel Mari Peña Gariganok lagunduta eta Azpeitiko frontoi txikiko jardunaldian Aitor Mendiluzek Peña Garikano, Angel Mari Peña Garikano Peña ordezkatuta. Hauxe argazkia, 6 finalistena eta 2 bertsolariena, baina finalistez haratago badatoz kantxara aurreko partidan jaialdiari hasiera eman aurretik jokatu den neskagazten partidan aritu diren 4 pilotariak 15 jokatu dute eta okerrez banago 15 eta 13koa izan da emaitza eta badatoz txapelketan parte hartu duten pilotarietako batzuk. Neriz Arrieta hortxe ikusten dut, eta baita Maite Mujika eta Andre Aldaregia ere, momentzara, ez din argazki horretan egon, txapelketa polita jokatu duzu, eta alde horretatik, pentsatzen dut Maili zu ere gustora izango zarela egin duzun lanarekin, ezta? Bai, egia esan txapelketa oso politxa izan da, 4 talde diferente jokatu gula, eta bueno, batez be eskerrak eman ados pilotan aritzen dian Maite Ruiz de Larramendi eta Ierai. Azkenean guretzat hau plazerra da olako txapelketak eta guretzat preparatzea. Eta bueno, egia esan nire taldea ibe Andrea eta Maite eta Maialenak izui bueno, eskerrak eman, ze azkenean pelotari haundixekin jokatu dut, Maite azkenean netzat referente haundixa da, behakin jokatzea azkenean ilusio haundixe etxen dutzu, eta ekipo moguan nik uste dut txapelketa behikaina indogula eta oso ondo molatu gazela. Eta bueno, eskerrik asko ona etorri dan jende guztiai, plazerra izan dela. Naiz eta finalak onak ez izan, baina bueno, nik uste dut hemengo jendeak disfruta dabela neska pelota isekin eta eskerrak eman danoi bakarrik. Finalak beti ez dira honenak izaten eta gaur hori geratu da gerian, 4 partida Naro Agirrezta bat ere gustora ibili eta binekakoan aldiz Etxekolonea eta Etxebeste Etxekoloneak eta Etxebestek ezin izan dute zerregin 3 geratu dira. Bai, 2 partio oso diferente izan dira. Lehenengo partioan Ainoak kriston diferentzia markatu hau lauterrixan, azkenean txispa hori ematen dutza, eta bueno, Naroak ezin izan dago hori horrei aurre eman, baina bueno, bigarren partian Jera eta Oianak izugarrizko partioa indabe, Jera aurrean oso sendo ibilia eta Oian atzean bere lan atxukun itzen, eta bueno, bai Irantzuk eta Naroak ezin izan dute, ez dute izan egun ona, baina bueno, nik uste dute danok gustora gelitxua la indako txapelketakin eta horrekin gelitxua diala. Txapeldunoi eta txapeldun ordei atera dizkiete argazkilariek argazkiak eta emankizunari amaiera eman aurretik txapelak irabazi dituzten 3 ekarri behar ditugu ona, Jera Iturriaga, Naroa Agirre eta Oian Orbegozo ekarri behar ditugu gure komentario postu honetara, haien testigantzak eta iritziak bildu nahi baiti ditugu emanaldiari bukaera eman baino lehen. Bestelako kontua darabiltzate finalistek hauan eta ez dugu elkarrizketarik egingo oraingoz behintzat eta gauzak baretu eta laster bestelako emariak dakartzan ibaiak. Finala amaitu da txapelketa, kukuprakak izan dira garaile, baina materialak zeresan handia izan du. Bai, esan txapelketa oso politxa izan da, esan duten moguan. Talde gogorrak egon dira, baina bueno, naiz eta ez heldu finalea, bueno, esan zorionak 2 taldeei, batez be kukuprakei, baina bueno, batez be bai zorionak eman edo eskerrak eman Maite eta Jerai itzen duten lana gaitxi gure gaitxi, baina bueno, esan oso pozik eta aurrera segitzea. Eta honetan utziko dugu gaurko behasaingo emankizuna, baina aurretik gogoratuko dugu datorren astean pilotak segi egingo duela eta San Fermin torneoaren aurkezpena izango dela datorren martitzenean edo eguaztenean Iruñeko Labritz pilotalekuan eta datorren asteko larun batean hilaren 10ean hasiko da Irunberrin San Fermin torneoa eta hainbat jardunaldi izan eta gero uztailaren 5ean Bularreko minbiziaren aldeko jaialdi benefikoan izango da San Fermin torneoaren finala Iruñeko Labritz pilotalekuan. Guk antxe izatea espero dugu eta zuek ere hortxe bazinate. Poz galanta, Maili Barrokal, eskerrik asko gaur ere laguntza jalan eta hemen komentarioetan bikainaritzeagatik. Ba, eskerrik asko zuei unai. Eta zuei ere ikusentzule, finalekin gozatu duzuelakoan, naiz eta oso orekatuak izanez
gozatuko zenutelakoan, agurtzen gatzaizkizue, Beasaingo Antzizar pilotalekutik, besterik ez, eta urrengo bater arte arratsaldeon Beasainik.